Bueno, politena da, gaurkoa ikustea Patxi eta zeu osoan eskaletzen zabizien, Etorkizunari begira, nire ametsa da pertsona zoriontsu bat izatea. Berdin zain nola. Nik nire bizitza ez duke aldatuko. Ke pasada, harrituten hau, benetan, ikuste hau, ez? Hay que aprender, Esto es lo más importante, va. ¿Bien? Así de fácil es. Ez da leku, nire ustez, eroso sentitzen direla beraiek, barrutik, eta benetan azalaratuten dela hori. Norraren buruan dago zailtasun horiek saltatzea. Nekatzen dau pilo bat horrela, Oso batekin, Ni jaio nintzen malformazio general batekin, da ez dakate bi hangetan ez dakat perone. Nik uste dut ametsak pertsona batek eki behar itxula ametsak, azken batian dira helburuak, eta helburu barik ezin da bizi. Aquí igual es otro día la mendian, nagoazen ikustera a ver semuz modatzen uretan. Horrelander, ondo dago? Ondo, bai. Normalean beldurra, baina gestionatuko dugu horretarako. Egurre emoteko. Batman, ematen ez duela, Emoten dago guaz jauzi bat egin behar dutela, tio. Listo. Apa txikon estret. Ready, set, ibon! Kirolari hauen gandik, nik esango nuke asko eta asko dekogule ikasteko.